Kaixo, bideo-gida honetan ikusiko deu nola lotu Moodleko zereginei, Nextcloudeko, hau da gure odeiako dokumentu bat. Dakizuen bezala, Moodlen guk irakasleok posible diteu bai dokumentuak igotzea, estekatzea, bai testue jartzea, PDF-ek, bideok, estekak zeak bai, baina baita ere zereginek jartzea dazkegu. Zereginekin lortze deuna da ikasle guri lanak entregatzea, bidaltzea. Bai, gero guk kalifikatzeko edo ez, bai, lanak bialtzeko. Orduan, ikusiko dugu bere erabilgartasuna. Sartuko naiz ikasgai jakin baten, nire kasu honetan informatika goi mailako segurtasuna izeneko ikasgaian sartuko naiz, bai, lehenengo gaien sartuko naiz, hemen, eta ikusiko dugu hemen beran badatela zeregin bat, jarduera bat, euskaltegiaren segurtasun politika definitzeko. Bai, zeregin bat, besterik gabe. Sartuko naiz bertara, eta ikaslek ikusten duena da, hauxe, ikasleok binaka elkartuta eta eredua aintzat hartuta idatzi ezazue euskaltegiko segurtasun politika. Bai, eta besteik ez du ikusten, hauxe da ikusteguena. Bale, orduan, eredu hau nolabait ikasle horri pasabar diot. Hau da, zeregin horren, jardura horren definizioa edo enuntziatuen nolabait pasabar diot. Bai, ikasle beak ejekutatzeko. Orduan, modu desberdinek diteu. Bale. Ikusiko dut, aktibatuko edizioa ikastarona laniteko bertakin eta aldatzeko, aktibatu edizioa, eta bani joa jarduera honta. Bai, lehen aipatuako jarduera eta emangot editatu ezarpenak. Editatu ezarpenak, eta hemen posible dut, nahiko banu, eta jende asko alaitezue, hemengo aukera hontan, bai, hemen beran, fitxategi gehigarri bat gehitzea. Fitxategi izate askotan PDF bat, edo doc bat, edo ODT bat, nun jarduera edo zeregin honen enuntziatue igotze duen. Ze gertatzeit, urtea aldatu dala, edo aldaketa txikin bat dela definizio hortan, edo zerbait, enuntziatu hortan, inberde fitxero kendu, hemen sartzeli bat fitxeroak kendu, borratu, eta berrie igo. Bai, beti lan gehixo da. Orduan zer daketitea, zein da beste aukera? Bueno, beste aukera izango litzeke, Nextcloudeko fitxero bat, Gudeiako odeiako fitxategi bat, honea lotzea, estekatzea. Eta gero aldaketak Nextclouden odeian in. Orduan Nextclouden itetenen aldaketa bat, zuzenen, esteka jartza bali bat Moodlen, zuzenen Moodlen aldaketa hoi gaurkotukoa. Orduan, nola jokatu? Hemen dakoet ikasleok binaka definizioa, jungo naiz Nextcloudea, hau da nire Nextclouda, nik bi ziklotako sartzeko baimena dauket, informatikako bitara, goi maila eta erdi maila, sartuko naiz goi mailakoa, lehen alaipa asanetelako, eta ziklo guztik 4 atal ditu, programazioak, modulo eta erronken baliabideak, ikasen ebaluazioa eta bestelakoak, hau da, apuntek eta beste hemen diteu, bai, atal hontan. Berta jongo naiz, eta jongo naiz segurtasuna izeneko asinatura, aipatu bezala. Hemen dauzket alde batetik apuntek, karpeta bat, eta beste alde batetik ditut ariketak, jarduerak, zereginak. Sartuko naiz hemen, eta imaginatu, hau dala, dokumentu hontan, fitxategi hontan dauketela, jarduera horren definizioa. Orduan, nola estekatu hau Moodlea. Beti bezala, ikon hontan klikatukot, beti dauzket bi aukera partekatzeko, hau da goiko aukera izango litzeke barneko langilekin, irakaslekin partekatzeko esteka, eta ikaslekin edo kanpoko beste ozinekin partekatu nahi bat, beko hau da. Orduan, hemen dauzkezue aukerak partekatzeko, nahi bali mazue edizioa baimendu, ikaslek aldatzeko enuntziatu hoi edo dana dala, posible dezue hemengo checkboxoitan, nahi dezuen aukera jartzea. Baina, gure kasuan ez dugu aldatuko zer, eta ingotena da, esteka kopiatu, hemen, klikatu. Guazen gure zeregina aldatzea, orduan ni posible dut, enuntziatun, beste gabe, hemen, pegatzea fitxero horren, Nextcloudeko fitxero horren enuntziatu. Nik uste nahiko narratxa gelditzeala, beste gabe, hemen, URL helbide bat edo esteka bat jartzea. Borratuko, eta nire ustetan, txukunago gelditzea, hartzea hitz bat, adibidez, eredua. Ze hor klikatu izkioz Nextcloudeko fitxeroa bialduko genuke, eta hemen dakeun botoi honekin, esteka izeneko botoi honekin, klikatu, eta hemen pegatzea.
Agian gero ikaslek arazo dauke ez duela ondo ikusten, bueno, bazpare resaltatu nahi bali mazue gehiago, ez, jarriko deu negritaz, nahi bali mazue tamainoa handiagoa badau jartzea, ikusten zuen botoia osakatu izkioz, edizioko botoia osakatu izkioz, aukera gehiago azaltze izkitela, bai. Edo nahi bali mazue, hemen partiziarten, sakatu edo klikatu hemen, jarri, pakit. Edo hau esteka bada, edo ikaslea ez galtzeko. Orduan, bueno, hemen jarri horrez fitxeroa, hemen jarri itena da, esteka bat Nextcloudeko fitxategi horta. Bai, orduan, gordete itzuriko naiz ikastaroa, eta ikaslea sartzeanen, imaginatu, bueno, desaktibatuko edizioa, ikaslea sartzeanen bertala, Moodlea, eta hemen ikusten nuen jarduera, bai, azaltze zaio ereduet. Nahiko izango duke bertan klikatzea eta azalduko litzeke behai fitxero hau. Bai, editatzeko baimenik eta gabe. Ordu nik Nextclouden aldatzetena hemen zerbait aldatuko banu, zuzenen Moodlene ikaslei aldatuko litzaioke. Bai, animo eta zereginetan saiatu gure jarduerak edo gure jardueren definizioak, zereginen definiziok Nextcloudetiken estekatzea.